hau bizi izango naiz, baina hori bai, nire inguruan Belarriprest mordoa topatzeko desiatzen nago. Eta zergaitik Gasteizen ere Euskara plazara eta plaza nagusira atera beharra dagoelako eta hortan lagundu nahi dut. Zer apurtu behar da, begira Gasteizen kalean gaztelera da nagusi eta horixe da zuzen ere apurtu beharra dagoela. Euskara izkutuan dago hainbat tokitan, euskaldunok ere ez dugu elkarren berri eta lehendabiziko hitza erderaz, gazteleraz egiten dugu eta euskaldunon artean ere gazteleraz aritzen gera. Lehendabiziko hitza, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Horixe apurtu beharra daukagu. Eta bestalde zertxobait dakitenei ere aukera zabaldu nahi diet. Euskara ez dela ikasgelan ikasi den deklinabide hori. Euskaraz botikan eta tabernan aritu daitekela hortan lagundu nahi dut eta benetan. Horrela arituz mundu bat zabalduko dutela eta beraz, animo Belarriprest. Herrian baila, hizkuntza gure indarra, ez galdu zure iparra, jarraitu bide.